Pasea, pase. Tiroa, tiro. Gola, gol. A bat gehiago esatea hainbeste kostatzen al da? TAKen euskeraz jokatzen dugu. Hodei Ertzen euskaraz bizi gara. Guk ere bat ite deu arnastu euskerakin. Maiatzak 27an, arraunak hartu eta Tolosako kaleetan ibiliko gera euskararen alde. Garaipenak zapore goxoagoa izaten du euskaraz ospatzen denean. Eskolatik kanpo ekimen guztiak euskeraz egiten ditugu. Guk euskeraz arnasten dugu. Eta zuk? Larunbatero, herriko hainbat gazteei euskaraz bizi eta jolasteko aukera ematen diegu. Gurean naturalena euskaraz egitea da. Aldagelan euskaraz hitz egiten dugu. Kalean ere euskaraz bizi gara. Hainbeste kultura eskaintza erdaldunen artean, haurrek euskara arnastuz gozatzea da gure helburua. Gu 27an Tolosan izango gara euskaraz arnastu nahi degulako. Euskeraz ikaste deu, euskeraz jolaste deu. Zer gehiago behar dugu euskera arnastea? Gure aisialdi taldeak naturaltasun osoz egiten du euskara. Horrela garelako, gu euskara garelako. Gure aisialdi taldea eremu euskaldun batetik sortu zan, kontzientziatzeko beharra ikusi genuelako eta hortan jarraituko dugu. Maiatzaren 27an handia egitera goaz. Eta gu, bertan izango gea. Euskaraz gara edo ez gara, gure aisialdian bagara behintzat. Gu euskaran alde gaude eta euskaraz ite deu, jarraituko al deu honekin. Pelota ez al da euskal kirola? Joka dezagun bada euskaratik eta euskaraz. Euskaraz bizitzeko aukera ematen diegu gazteei, segi dezagun horretan. Gu hezitzaileok gea haurren eta gazteen eredu. Guk konpromiso handia daukagu gazteen hizkuntzarekin. Beraz, ez gaitezen tontoak izan eta egin diezaiogun beti euskaraz. 27an gu ere Tolosan egongo gara. Gu ere euskeraren alde. Gu ere dantzan. Haur eta gaztetxoek ezin dute euskara zerbait inposatu moduan ikusi. Horretan ahalegintzen gara, jolasetik eta sentimentuetatik haurrei euskara goxoa barneratzen.